Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur abenduaren 2 osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak bide alternatibo eta osagarri gehiago eskaintzen ditu koronavirus pasaportea lortzeko. Koronavirus bidezko kutsadurak adinekoengan txertoaren dosi gehigarriak arinduak 70 urtetik gorako personen 82 iristen baita. Nafarroko Osasun Departamentuak eta IESaren aurka borrokatzen duten erakundek IESaren munduko eguna oroitu dute gaixotasunaren lehen diagnostikoak egin zirenetik 40 urte bete direnean. Belate eta Almandozko tuneletako lehen haizagailuak berritu dituzte 24 urtez lanean egon ondoren. Lan osasuneko zerbitzuak ikastaro bat antolatu du eraikin eta instalazio industrialetan amiantoa aurkitu eta diagnostikatzen duten teknikariak egiaztatzeko. Hezkuntza jardunaldi jarraituari eutsi behar dio eskolaz kanpoko jarduerekin 2021-2022 ikasturtea amaitu arte. Nafarroko orto argazki berriak ahalik eta zehaztasun handienarekin erakusten du foru komunitatea 5.000 metroko altueran. Foru gobernuak 245 milioirekin finantzatuko du Nafarroko Unibertsitate Publikoa datozen 3 urtetan. Catalina de Euskariz Arte Eskolako akuarela eta erretratu marraztuari buruzko 3 hileko 2 lantegietan izen emateko epea abenduaren 13 arte zabalik egonen da. Dordokaren begirada Jon Arretxeren azken liburua aurkeztu dute gaur. Euskal Herrian euskaraz dantza berria egin du Iruña taldeak abenduaren 3an euskararen eguna ospatzeko. Desgaitasuna duten pertsonak gizarteratzearen eta laneratzearen alde elkarretaratzea egin du LAB sindikatuak gaur Iruñean. Desgaitasuna duten personen nazioarteko eguna dela eta abenduaren 3an izanen da, LAB sindikatuak administrazioen diskurso atseginetatik harago, Nafarroko lan esparruan desgaitasuna duten personen bizi duten errealitatea jakinarazi nahi du. Horretarako gaur Iruñan Foruen monumentoren ondoan goizeko 11:04 konzentratu dira. Izan ere gaur egun bazterkeria, salbuespenkeria eta diskriminazioa dira oraindik ere desgaitasuna duten personen enpleguaren ezaugarriak. Langabezi tasa 2 aldiz zigortzen ditu desgaitasuna duten personak eta are larriagoa da emakumeen eta 45 urtetik gorakoen egoera. Elkartu gara desgaitasuna duten pertsonen nazioarteko egunaren harira eta hemen gaude salatzeko lan munduan pairatzen duten diskriminazioa eta lan baldintzak. Gaur egun, Nafarroan egiten diren lan kontratuen guztietik, 1,6% soilik dira desgaitasuna duten pertsonentzako. Orduan esan dezakegu kolektibo hau langabezian dagoela nagusiki eta are gehiago desgaitasuna duten pertsonen artean 45 urtetik gorakoak eta emakumeak baldin badira. Lan munduan daudena ez dituzte oso baldintza hobeagoak, bai enpresak badute 2%aren tasa, kontratuen tasa gordetze bete behar hori, ez? Olako kontratuak egiteko, baino ez dituzte betetzen, eta gainera dituzten lan baldintzak oso prekariak dira. Soldata minimo interprofesionala da aplikatzen zaiena langile kolektibo hauei, eta gainera egiten duten lana beste kontratuak dituzten pertsonen bezain besteko lanak dira. Orduan, gaur lehenengo aldiz kalera atera gara, kolektibo honek ere bai lan munduan paretzen dituzten abusuak eta diskriminazioak salatzeko, eta eskatzen diegu bai patronalei eta bai administrazioari ere bai enplegu zentro bereziak ez erabiltzea subkontrata gisa bezala, hori dela egiten ari dutena, ez? Subkontratatu zerbitzu pilo enplegu zentru berezi hauekin eta baldintza horietan. Orduan, alde batetik hori da biztaraztea kolektibo hau ere lan munduan daudela, haien eskubidea dituztela, aldarrikatze dituztela eta borrokatuko dituztela, eta bestetik exigitzea diskriminazio honekin amaitzearekin neurriak hartu behar direla.
Nafarroako gobernuak bide alternatibo eta osagarri gehiago eskaintzen ditu COVID-19 pasaportea lortzeko. Osasun departamentuak prestatutako puntu eta formulez gain, klabe eta ziurtagiri digitala ere erabil daiteke horretarako. Aldez aurretik hitzordua eskatu behar da Foru Administrazioaren 28 erregistro bulegotan osasun karpeta online sartzeko. Nafarroako gobernu eta osasun departamentua ahalik eta aukera gehien gaitzen ari dira herritarrei COVID pasaporterako sarbidea erraisteko. Osasun karpeta aktibatzeko aurretiazko urratsaren bitartez. Horrela, osasun departamentuak jarritako puntuez eta jarritako bide espezifikoez gain, exekutiboak gogorarazi du beste modu batzuk daudela osasun karpetara sartzeko eta handik online deskargatzeko COVID pasaportea. Klabe eta ziurtagiri digitala ere erabil daiteke horretarako, aldez aurretik hitzordu eskatu behar da Foru Administrazioaren 28 erregistro bulegoetan osasun karpetara online bidez sartzeko. COVID bidezko kutsadurak adinekoengan txertoaren dosi gehigarriak arinduak, 70 urtetik gorako pertsonen 82 iristen baita. Osasun publikoak adierazi du txertaketaren eraginkortasuna 81%koa dela ospitaleratzeak eta kasu larriak prebenitzeko, baina prebentzio neurrien beharra berretsi du. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren azken txosten epidemiologikoak adierazten duenez, kutsatzen intzidentzia handitzen ari den egoera batean, igoera hori leunagoa izan da 75 urtetik gorakoen taldean. Ziurrenik txertoren estaldura handiagatik eta txertoaren 3. dosiaren eraginagatik. Dosi gehigarri hori ematerakoan 70 urtetik gorako biztanleriaren 82%, iritsi da Nafarroan, eta hala adin talde horren estalduran lehen postuan dago erkidegoen artean. Gainera, hasiera batean Jansseneko txertoa jasotzutenen 54,7 errefortzu dosia eman zaie. Osasun publikoak adierazi du txertaketaren eraginkortasuna 81%koa dela ospitaleratzeak eta kasu larriak prebenitzeko, baina prebentzio neurrien beharra berretsi du. Nafarroako Osasun Departamentuak eta agibaren aurka borrokatzen duten erakundeek IESaren munduko eguna oroitu dute gaixotasunaren lehen diagnostikoak egin zirenetik 40 urte bete direnean. 1980ko hamarkadan pandemia hasi zenetik 2200 pertsonak baino gehiago hartu dute gaixotasuna foru komunitatean. Nafarroko gobernuko osasun departamentuak eta foru komunitatean giza inmunoeskasiaren birusaren aurka borrokatzen duten erakundek IESaren munduko eguna oroitu dute. Abenduak batan hartutako inmunoeskasiaren sindromaren lehen diagnostikoen 40. urteurrena betetzen den urtean. 1980ko hamarkadan pandemia hasi zenetik 2200 pertsona baino gehiago hartu dute gaixotasuna foru komunitatean. Belate eta Almandozeko tuneletako lehen haizagailuak berritu dituzte 24 urtez lanean egon ondoren. Lurraldeko Esioko Kontseilari Bernardo Zirizak egiaztatu ditu gailu horiek ordezteko lanak, gailu bakoitzeko 1675 kiloko pisua baitute. Lurralde Koheziorako departamentoak herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez Belate eta Almandozko tuneletako lehen haizagailuak ordezkatzeari ekin diote. 24 urtez lanean egon ondoren. Aireztapen sistema berritzeko 1.200.000 euroko inbertsioa egin beharko du foru exekutiboak. Lurralde Kohezioko Kontseilaria Bernardo Zirizak egiaztatu ditu gailu hoiek ordezteko lanak, gailu bakoitzeko 1675 kiloko pisua baitute. Lan osasuneko zerbitzuak ikastaro bat antolatu du eraikin eta instalazio industrialetan amiantoa aurkitu eta diagnostikatzen duten teknikariak egiaztatzeko. Amiantoa kentzeko enpresen elkarteak emandako prestakuntza ekintza Noploik landabengo industrialdean dituen instalazioetan eginda. Guztira 24 personak parte hartu dute eraikin eta instalazio industrialetako amianto ikuskatzaileak egiaztatzeko ikastaro teoriko praktikoan. Titulazio teknikoa edo laneko arriskuen prebentzia dutenak. Prestakuntza ekimen hori aitzindaria da estatuan eta Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko Lan Osasuneko zerbitzuak antolatu du.
eta amiantoa kentzeko enpresen elkarteko teknikariek eman dute. Ikastaro hau egitea ezinbesteko baldintza da amiantoa ikuskatzeko teknikari gisa akreditazioa lortzeko. Amiantoa kentzeko enpresen elkarteak emandako prestakuntza ekintza Landabengo industrialdean dituen instalazioetan eginda. Hezkuntzak jardunaldi jarraitori eutsi behar dio eskolaz kanpoko jarduerekin 2021-2022 ikasturtea amaitu arte. Departamentuak ikastetxeei eskatu die gabonak baino lehen ekitaldirik ez deitzeko kutsatzeko arriskua saihesteko. Jimeno Kontseilariak asteazkenean ospatu den gobernu bilkuraren ondoren, prentsaurrekoan adierazi duen bezala, erabaki honek ez dauka zerikusirik irailaren 30ko ebazpenarekin bat egin zuten ikastetxetan ospatzen ari diren bozketa prozesuaren garapenarekin. Ebazpen horrek erregulatzen du modu esperimentalean eginiko eskola jardunaldi jarraituaren eta eskola jardunaldi malguaren ezarpenerako prozedura haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetan, hala nola heziketa bereziko ikastetxetan. Hala ere, 2021-2022 ikasturtearen gainerakoan jardunaldi jarraituari eusteko erabakiaren harira, ebazpenaren eraginpean bere jardunaldiaren aldaketa eskatu zuten 83 ikastetxen hezkuntza komunitateak 80 jardunaldi iraunkorra eta 3 jardunaldi malgua hartzen duten erabakia indarrean jarriko da datorren 2022-2023 ikasturtean, eta ez datorren urtarriletik aintzinera. Aukera hori ezohiko moduan kontenplatzen da deialdian, baina azkenean ezin izango da gauzatu. Hezkuntza esparruan pandemia izaten ari den ageriko hedadura dela eta. Era berean hezkuntza departamentuak ikastetxe guztietara igorri du zirkular bat zeinetan eskatzen den ez deitzea hurrengo eguberri jaiekin lotutako inolako ekitaldirik, prebentzio neurri bezala koronavirusaren kutsatzen hedadura ekidite aldera. Birusa Nafarroko ikaslengan izaten ari den intzidentzia tasa dela eta. Nafarroako ortoargazki berriak ahalik eta zehaztasun handienarekin erakusten du foru komunitatea 5.000 metroko altueran. Nafarroako gobernuak 2021ko ortoargazkia argitaratu du lurralde osoko irudi eguneratuak aurkezten dituena. Nafarroko gobernuak lurralde koheziorako departamentuaren bitartez Nafarroaren irudi berria aurkeztu du, ahalik eta zehaztasun handienarekin eta 25 zentimetroko pixeleko bereizmenarekin. Foru komunitateko lurralde osoan 5.200 eta 7.200 metro arteko altueran. Nafarroko gobernuak 2021ko ortoargazkia argitaratu du lurralde osoko irudi eguneratuak aurkezten dituena. Foru gobernuak 255 milioirekin finantzatuko du Nafarroako Unibertsitate Publikoa datozen 3 urteetan. Finantzaketarako urtean hitzeko hitzarmen berriak urteko 6,5ko eguneratze indizea finkatzen du azken 4 urteetako batez besteko eguneratze errealean oinarrituta eta zentroarentzat epe ertainean finantzaketa esparru nahikoa eta egonkorra bermatzeko aukera ematen du. Foru gobernuak Nafarroako Unibertsitate Publikoa 255 milioi eurorekin finantzatuko du hurrengo 3 urteetarako 2022-2024. Urtean hitzeko hitzarmen berriari esker. Hitzarmen horrek zentroari epe ertainean finantzaketa esparru nahikoa eta egonkorra bermatuko dio. Gobernuaren jarraipen eta kontrol lanak hobetuko ditu eta Nafarroko Unibertsitate Publikoa eskualdeko garapenari laguntzeko lider gisa finkatzeko aukera emango dio. Hitzarmen berrian Nafarroko gobernuak onartu du atzoko bileran Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko kontseilaria Juan Cruz Zigudosak bileraren ondoren egindako prentsaurrekoan adierazi duen moduan. Hitzarmen berria idazteko aurreko hitzarmena hartu dute oinarri eta hitzarmen berri honen arabera Nafarroko gobernuak Nafarroko Unibertsitate Publikoari guztira emango dion finantzaketa honela banatuko da. 77,3 milioi euro 2022rako, 81,6 milioi euro 2023rako eta 86,1 milioi euro 2024rako. Hitzarmenaren barruko hobekuntza nagusietako bada epe ertainean Nafarroko Unibertsitate Publikoentzat finantzaketa nahikoa eta egonkorra bermatzea. Era horretan, zentroak jakin ahal izango du zer baliabide izango dituen eta plan estrategikoaren arabera jarduerak planifikatu ahal izango ditu. Gainera horrek indartu egingo du Unibertsitate Publikoak
izan beharreko eginkizuna Nafarroko garapen ekonomiko eta sozialaren eragile bezala azpimarratu du kontseilariak. Bertzalde, finantzak eta esparru horrek Nafarroko gobernuaren epe ertaineko aurrekontu plangintzaren ziurgabetasuna murrizteko aukera emango du. Nafarroko Unibertsitate Publikoen finantzak eta osoaren 98% aurrez ezarrita geratuko baita. Catalina de Oscar Izarte eskolako akuarela eta erretratu marraztori buruzko 3 hileko 2 lantegietan izena emateko epea abenduaren 13 arte zabalik egongo da. Izena emateko 010-948-420-100 zenbakira deitu behar da eta berrikuntza gisa ikaspostuak zozketa bidez esleituko dira. Asteazkenean abenduak 1 Catalina de Oscar Izarte eskolak ikasturteko 2. hiruhilekorako antolatu dituen 2 lantegietarako izen emateak zabaldu ditu, urtarrila eta martxo bitarte ginen direnak. Akuarela eta erretratu marraztuari buruzko lantegia dira eta interesa duen orok izen eman dezakete 010 edo 948-42-01-00 telefonotara deituta. Epea abenduaren 13an bukatuko da eta berrikuntza gisa ikaspostuak zozketa bidez adjudikatu dira. Akuarelarako hastapenak pintura lantegia urtarriletik martxora bitarte garatuko da, 2 taldetan astelehen eta asteazkenetan 5-etatik 7 eta 7-etatik 9. Akuarelaren erabilerari buruzko oinarrizko ezagutzak eta teknikak irakatsiko dira. Honako hauei buruzko prestakuntza eta praktikekin. Tinta lauak, istuak, itzaltzeak ezea-ezearen gainean, ezea lehorraren gainean. Astearte eta ostegunetan arratsaldeko ordutegi berean eta 2 taldetan banatuta 5-etatik 7 eta 7-etatik 9 erretratu marraztu izeneko marrazketa lantegi eskainiko da. Bertzea bertze giza aurpegiaren proporzioa neurriak eta irudikapena landuko dira. Erretratu unibertsalak, eskaiola ereduak eta naturaletik hartutako modeloak aztertuz eta kopiatuz. Grafitoa, ikatz ziria edo sangina bezalako materialak erabiliko dira bertzea bertze. Behin izena emateko epea bukatutakoan, abenduaren 15an izena eman dutenen zerrendak berrikusiko dira eta ikaspostuen zozketa egin eta matrikulazioari buruzko informazio duten SMS-a bidaliko dira. Abenduaren 16tik 22 adjudikazio dunek ikaspostua berretsi eta matrikula ordaindu beharko dute lantegietan izena emateko. Navarra Arenan abenduaren 3tik 8 egingo den gimnasia artistikoaren txapelketa aurkeztu dute gaur. 2300 gimnasta baino gehiagok parte hartuko dute. Abenduaren 3tik 8 Iruñako Navarra Arena pabiloian jokatuko da Espainiako gimnasia artistika txapelketa. Gaur txapelketaren aurkezpen egin dute Navarra Arenako prentsaretoan. Aurkezpenean izan dira Rebeka Esnaola, Nafarroko Gobernuko Kultura eta Kirol Kontseilaria, Josu Ros, Nafarroko Gimnasiako Federazioko presidentea, Diana Plaza, Espainiako Gimnasia Federazioko idazkari teknikoa eta Ramon Urdien, Nikdo Sozietate Publikoaren zuzendari kudeatzailea. Aipatutako 6 egunetan zehar parte hartuko dute txapelketa Espainia osotik etorritako 2300 gimnasta baino gehiago. Prentsaurrekoan eman dituzte xehetasunak. Dordokaren begirada Jon Arretxeren azken liburuaren aurkezpena. Jon Arretxek bere ohiko estilo dinamiko eta biziaz baliaturik, Tourenen sagako lehenengo liburuetara eraman gaitu umorea berreskuratuta. Jon Arretxe idazlearen azken eleberria Dordokaren begirada aurkeztu dute gaur Donostiako udal liburutegian. Aurkezpenean egon dira Jon Arretxe bera eta Uxue Errazkin Ereingo editorean. Liburuaren sinopsiak horrela dio. Bilboko San Francisco izan ziteken baina Madrilgo Lavapies auzoa da. Bertako apartamentu batean bizi da bakarrik Ture, gure sasi detektibe ezaguna, Nafar Pirinioetako herrixka batean eta Parisen ihes ibili ondoren. Frantziako hiriburuan lapurtutako harribitxi batzuk ezkutatu ditu Retiro parkean. Toki segurua delakoan, baina norbaitek ostu ditu. Ezkutalekuan bitxiak ordezkatuz dordoka bat utzi dute lapurrek inskripzio misteriotsu batekin. Hori da Turek duen arrasto bakarra eta hortik tiraka saiatuko da altxorra berreskuratzen. Ikerketa honetan ez da bakarrik egongo, baina Sakene San Franciscoko bere lagun eta amorantea izango du bide lagun oztopoz eta arriskuz beteriko bilaketan.
Jon Arretxe bere ohiko estiloa dinamiko eta bizia baliaturik, Tureren sagako lehenengo liburuetara garamatza, umorea berreskuratuta. Edonola ere, kontakizun poliziakotik harako 8. entrega honetan, egun ikusten diren bidegabekeriak eta gizarteko baztertuen egoera lazgarriak salatuko ditu zorroztasunez. Euskal Herrian euskaraz dantza berria egin du Iruña taldeak abenduaren 3an euskararen eguna ospatzeko. Eguerdiko ordu batetan Iruñeko Merkaderes plazan Euskal Herrian euskaraz dantza emango dute eta herritar guztiak parte hartzera dei egingo dute. Iruña taldeak dantza berria sortu du, Oskorriren Euskal Herrian euskaraz abestearen doinuarekin oinarrituta. Euskararen nazioarteko egunean, abenduaren 3an eguerdiko ordu batetan Iruñeko Merkaderes plazan nahi duen orok dantzatu dezan. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte.